Kanpaina izango ditu. Garuna gure zurran barrua hau abestuta. Ordenadore baten disko gogorra dela esan genezake. Gorputzak egiten ditun guzti kontrolatzen baitu. Pentsamentu goretzapenak eta baita emozioak bere ardurakian daude eta berak kontrolatzen du. Garuna etengabe lanean ari den neurona izeneko zelulaz osatuta daude. Neurona bere artean eta gorputzaren artean eta gorputzeko beste nerbio zelula batzuekin lotuta daude. Nerbio zelula horiek ari finen antzera gorputz guztira zabaltzen dira eta dene batera lan egiten dute. Gorputzeko atal guztietatik sartzen zaizkien mezu edo seinaleak garraiatzen dituzte mezulariek hartuz eta ondorez. Eta baina hobeto ulertzeko bidea jarriko izango. Todo kandela batekin eta eskuak hartu du. Guztia eta ulertzeko nerbio sistema esplikatuko dizuegu. Imaginatu lantegi bat dela. Lantegi horrek gorputzeko ekintza guztiak kontrolatzen ditu. Lantegi honek bi zati dauzka, nerbio sistema zentrala eta nerbio sistema ingurukoa. Nerbio sistema zentrala bi bizkarrezur muina eta entzefaloa osatzen dute. Entzefaloan garuna dago. Nerbio sistema ingurukoan nerbio batzuk osatzen dute. Nerbio hauek nerbio sistema zentralean lotuta daude eta gorputzeko atal desberdinetara daude lotuta. Enpresako nagusia burmuinean eta nerbio sistema zentralean dago. Bere laguntzailea nerbio sistema ingurukoan daude. Langile bakoitzak lan bat egiten du. Zuak Elisabeten atze erretzen du. Elisabeten eskuan dagoen langilek mezua bidaltzen dio bere nagusiari. Nagusiak mezu irakurtzen du. Erabakitzen du atxamina edukiko duela. Besoa mugitzeko beste langileei mezua bidaltzen dio. Orduan Elisabetek besoa altxatzen du. Nerbio sistema gure gorputzean osoan kontrolatzen du. Ai, Elisabeten mina hartu du kandela batekin eta eskuak hartu du. Oroitzapena. Garunak informazio ugari jasota bidaltzen dugunean zehar, da hola sortzen deia pentsamentu eta oroitzapenak. Ikaspenak ateatzen dugunean oroimenian gordetzeko aldi bateako, eta hori dana gertatzeko ondore da. Zuan ondore egiteko albat esan dizkizuet. Batzuk, isiltasuna bera. Bi, tamainan azalduko da. Beti horretek beriaukun berda bera. Lau, ekintza lasaiak inbertia. Eta bost kafe edo Coca-Colek estean. Loaren fasean. Oroimena lan handi loa da. Gu lo hartza benien gorputzak atxeden hartzen, baina garunak ez. Loak bost fase ditu. Bat, gure garunak gorputzak mezua bidaltzea lo hartzeko.
izan zaitzake. 3. Zentzumenak ikustea. 4. Fasea losakonena da. 5. Bihotzaren taupadak arindu egiten dira, begiak itxiarren arindu egiten dira, amets egiten dira. Mian goiko artea daztarren papel pikor txikiz beteta da. Orain, zentzumenei buruz hitzengo dugu, ez? Oain zentzumenei buruz hitzengo dugu. Mian goiko artea daztarren... Eta hain zuzen daztamenari buruz. Daztarrenari buruz. Mian goiko artea daztarren papel pikor txikiz beteta da. Pikor horiek jakin zaporia eta temperaturak informazioa garuak jartzeuen. Zapora desberdinak miliak leku jakin bate detektatzeko miliak lau zapore desberdin dazka. Gara eta mingoetxa gozoa eta gazia. Eta hortxe, eta mingaiaren atal desberdinetan daude, ez? Bai. Beira, hortxe dituzu eze atal. Hemen garratza, hemen gazia eta hemen gozoa. Bai, eta haua irikitzen da. Eta haua irikitzen zuen Enderranok ikusik ikusik bikainian. Hola, piskat irikitzen bat eta zuen artean bete bat zuen ikusiko dituzu horra, Daztamen arazoa. Iko gauzia. Daztamen zenteko hortazun urritzea. Agertzea. Daztamen zentiko hortazun urritzea. Paragrafia. Daztamen interpretazio okera. Gure hauan 10.000 aztamen papia hode gutxi bera bera, eta 3 urtzekin eldeko 3 aztamen papia batzen ditu. Usaina airean flotatzen dagoetan partikula txiki batzuk sortzen dituzte. Arnasa-hartzien partikula horiek gure zulotik eta sortzea eta mukosan erantzuta egatzea. Mukosan azken usoi detektagailu batzuk daude, eta nervio sistemak batzuk bihatzeizkio, nahi. Usaimenei esker usainak desberdintzea. Oinarrizko usainak hauek dira. Garratzetereoa, mentonduna, baratxuri usaina, ustel usaina, mildu usaina eta larruza usaina. Gainontzeko usai denak horiek nahastuta sortzea. Jaioberrik usaina atseginak eta ez atseginak usaitzen dituzten. Entzumen, soinuak belarri zulotik sartzen direnean tunel batean aurrera joaten dira. Tunel horren amaieran timpano izeneko horma bat dago. Timpanoaren kontra jotzen dutenean katarrasi egiten dute. Timpanoa dardaraztean belarrian dauden 3 hezurtxoa mugiarazten ditu. Hezur txiki hauek barrezkia itxurako tutu batea bihatzeko soinu. Tutu horrek koklea du izena. Tutua nerbio batzuk lotuta dago eta soinu garunea bihatzeko nerbio horien bidez. Ikusmena, kanpo atalak. Balko guruina, irisa, kornea, betazala, bekaina, eta betila. Barruko atalak. Kornea, irisa, begininia, kristalinua, ikusmen nerbioa eta retina. Ikusteko begik erabiltzen ditu. Argazki kamera bat bezala jauelana gure begik. Begin barnealdian lente badago. Lentiak argizpik elkartu itetuta
Irudi txiki bat eslatzen begin barnealdian. Irudi hori alderantz zeotea baino gure barena bueltia emateo. Gaixotasunak, miopia, urrun dauden gauzak ikusteko zailtasuna. Hipermetropia, hurbil dauden gauzak ikusteko zailtasuna. Begila osoa. Argi biztanenoa zeharkatzeko zailtasuna. Oan, irudi batzuk. Prestatu ditugu, ikusteko pixkanola batzutan zer gertatzen da. Ez guk gauzak ikusten ditugu modu batean, baina gure garunak interpretatzen ditu modu desberdinetara. Eta bakoitzaren garunak interpretatzen ditu modu desberdinetara. Orduan, adibidez, irudi hori ikusten dezuenean, zer ikusten dezuen? Bi pertsona musu batetako bat. Batzeko bat. Danok berdina ikusten dezuen? Batzuk ikusiko dezuen kopa antzeko bat, eta gero beste batzuk ikusiko dute igual, bi pertsona hola musukatzen bezala, ez? Bai. Salako maila ere. Hemen irudienetan zein uste zuen? A ber. Neska? Hoi da, amona zautu bat. Arrazoi dauka, neska gazte bat ere ikusten da. Neska gazte bat ikusten da, Amonaren haua da neskaren lekukoa. Neskin zuturre. Bueno, ya está, pasa un buen día. Sí, eso no te suena. Es que hemen ez da... Bateatu, hemen ez da nabaritzen. Egon da ilunago. Gela, eta hori ikusten zen ilunago. Beste ere bai. Hori ere bai. Itxatu abila. Zenbat puntu beltz daude. Zenbat puntu beltz daude. Moitzen nahi dira puntu beltzak. Zergatik moitzen nahi dira. Ez berez puntu beltzarik ez dago, baina fijatzen basea, impresio baten du badagoela, kolore kontrasteagatik. Iluna eta txurila eta txaren kontraste horregatik, eta horiek ez dara oso ondo. Beito, begiratu kuadron eskubitara. Kuadron eskubitara behitzen zuenen ematen du ezkerretako puntua beltzak dira. Eta ezkerreta behitzen zuenen ordu goikoa. Eta impresio ematen duen puntu beltzak moitzen nahi dira. Vale. Bueno, ya... Nik nunbait ez daukat percepzio hori. Azalan kanpoko gehiuza eta babesteko balio du.
kolpetatik intsolatzeko eta kolpetatik babesteko balio du. Objektu bat ikutzen den bakoitzean nerbio motorrek garuna informazioa bidaltzen du. Largoazala gaixotasunak eukitzean ebazka. Adibidez, dermatitisa, azaleko tumoreak, urtikariek eta barra. Eta hori ikusten dituguna zer dira? Hau urtikaria da eta hoi alergia da kaunien ateatzea. Eta hoi dermatitisa da eta gehiena ume txiki ateatzen zaizkia. Baina berdin du, bukatzeko esmakizun batzuk prestatu ditugu, esan dugun gauzetan, venga, bata. A ver. Janire sekutu, guai esekutu. Eman F-bosti, leire, F-bosti eman, lauan. Baina pasa, ya está. Utzi Janire bat pasatzen atzea. Bale, laixo ondo. Ondo, primera. Ondo. Mas makizuna. Harri bezain gogorra da, papela bezain txuki, eta garuna babesten zer da? Venga, Janire bota, venga. Bale, nola, hor jartzen, asmakizunak. Oso ondo jarri dezu, venga. Oso ondo. Esan. Ai, badaki. Nik esan. Gorputzean bi ditugu. Gorputzean bi ditugu. Handia bai, Basaki, basaki. ezin ditugu bazakatu eta ikutu. Zera? Gorputzaren barruan zogea bezain orain honen kapituluak bezain beste daude. Hortik mezua jarraiatzen dira, zer da? Zaina. Nervio zaina. Esan dugu anilla bezala zia da eta dura luzia. Hola bezain gorria da, gure gorputzaren barruan dago. Erlojuaren erritmoa ematen du eta sorbalezkin egunetan azaltzen dira asko, zer da? Gure gorputzeko pertsa da. Handi eta txiki dare. Harri bezain gogorra da eta hortan koloria ekar. Zer da? Zerre koloria dela? Hortzana. Intxauko forma du. Gure Gure gorputzaren barruan dago, sinurtuta egoten da eta pentsatzeko balio du. Zer da? Eta, bueno, hementxe bukatu da, ez dakit. Harri berriz bideo. Imaginatu lantegi bat dela. Lantegi horrek gorputzeko ekintza guztiak kontrolatzen ditu. Lantegi honek bi zati dazka, nerbio sistema zentrala eta nerbio sistema ingurukoa. Nerbio sistema zentrala
eta gorputzeko atal desberdinetara daude lotuta. Enpresako nagusia burmuinean eta neurri sistema zentralean dago. Bere laguntzailea nervio sistema ingurukoan daude. Langile bakoitzak lan bat egiten du. Zuak Elisabeten atze errezen du. Elisabeten eskuan dagoen langilek mezua bidaltzen dio bere nagusiari. Nagusiak mezu irakurtzen du. Erabakitzen du atxamina edukiko duela. Besoa mugitzeko beste langileei mezua bidaltzen dio. Orduan Elisabetek besoa altxatzen du. Nerbio sistema gure gorputzean osoan kontrolatzen du. Ai, Elisabetek hartu dut galdera bat egin dut. Bueno, galdera zeintza, nola? Lehenengo ze ikusi gendun, YouTubeen, askoz, hobeto egindako bideo bat, ideia eman zigun, ez? Hola, eta moldatu ingen dugu. Zeinek inbitatzen da galdera? Ni aratz doi, Txandaka, ingen dugula. Kartonika gainez ere bitatzen txuri Zuri zeinek? Oie, Da gero azkazakin? ordenore Papelak intziten jardun. Zerekin? Papelak intziten. Papelak intziten jardun. batzuk bai. Bideo grabatzeko papeletik aldetuta inan. Hombre, lehenengo pentsatu gendu zei datzi. Gero, ensaiatu, gero, ez dakit zenbat dut grabaz nahi du. A ver, galdastamena gaixotasunak aipatu dituzuenean, hirugarren gaixotasun hori zertan? Zuk jaten dezulako bat eta beste gauz baten gustu hartzen jozila? Ez dezula interpretatzen, hori da izuzen, bai. Hirugarren gaixotasuna. Ez batian zan, guztuik ez, bestia gutxi. Eta azkenean zan, gaizki interpretatu zer zan, komentatu genuen hori. Zer zan? Bazu gaizki interpretatzen dut, bere sakonia. Gaizki interpretatzen dut. Eta igual beste zerbaiten gustu hartzen jozu edo... Eta hor, eta arazoa zertzan dastamina gaizki baldin bagenu. Zeintzan arazoa? Zanarioa pasatuta baldin badago, ez diala konturatzen dastamina arazoa baldin badago. Claro. Umami zelitzen, Umami. ez du esan. Esan dezu, mingo txakarratzak azia eta guztua. Umami da guztoko zaporia. Umami guztu atsegina. Zapori atzegina, ez da... Japonitik datorren, bai jandar gusto bat, normalian dagoiek erabiltzen dira, baina bai aipatzen da, baita ere, batzutan gusto hori hor erdialdian dagoela, zapori atzeginak eta... Umami. Ez dakit, bai. Zer ikasten. Ja. Ez duzue beste galderari, hola, dara horretu dezue... Zenbat denbora pasa ez da udan egiten? Bi oiru jabaten. Denbora asko. Baina asko ikasitzen, bai?
Hau ikusten da, ez da? Esaminik inotzen Leitora dirua. Eta goitik ez dugu bukatu, eta leo Gloria, zintzutik entuko dugu, esperimentu Vale. Ez, Polikoan erresago ikusteitu bentzak. txikiekin ingan. Betzak tarteka baita. No habéis